Gaueko 12:57 pronostikoak betez, 22:15 irabazi diete Amianok eta Eskirozek Rekalde eta Bikuñari Amorebieta laugarrena pilotalekuan, binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako 13. jardunaldiko bigarren partida izan da, eta aipatu moduan Irungo aurrelariak eta Makirriein Ezkabalteko atzelariak lortu dute garaipena. Gogora ezagun aurreko jardunaldian bibikote galdu egin zutela, batetik Amianok eta Eskirozek Irunen azken unean galdu egin zuten Salaberria eta Gaskueren aurka, eta Senarrek eta Ugartemendiak irabazi egin zieten Rekalde eta Bikuñari Gernikako Santana B pilotalekuan. Eta, partida hasiera kaskarra izan da gorrientzat, baina berehala erreakzionatu dute. Hala ere, hasieran ikusi da oraindik ere Amianok zenba duen batez ere defentsan azpiko pilota horiek defenditzen hobetzeko gauza asko egiten ditu ongi, gatz handiko pilotaria da, indar handia duena, baina oraindik ere defentsan falta zaio, puntu hori, jauzi hori ematea, baina ziur partidak jokatzen joan ala eta esperientzia gehiago hartzen joan ala, hori ere hobetuko duela. Hala ere, funtsezkoa zen gorrientzat gaur irabaztea eta 3-5 galtzen joatea noski ez da beti erraza izaten, hala ere berehala erreakzionatu dute, eta lehen etenaldira 12-6 emaitzarekin egia esan oso partida serioa egin dute, sendo Rekalde eta Bikuña saiatu dira, Inigo Bikuñak ere atzean partida ona egin du eta atzelarien arteko lehia apartekoa izan da, baina aurrean Amiano puntu bat gorago ibili da, Rekalde baino gutxiago utxe egin du eta ondorioz 12-6 aurreratu dira aipatu moduan. Bigarren etenaldian ere, bigarren zatian ere hobeto jokatu dute, gehiago izan dira, Amiano gainera pauso bat aurrera eman du, bizitasun gehiagorekin, eta 18 eta 10 aurreratu, 18 eta 9 aurreratu dira, ordurako ja partida oso bideratua zuten, baina egia da, azkenerako 22 eta 15 amaitu da aipatu moduan, eta azken zati horretan behintzat, Xabi Rekalde, tanto sorta eder bat utzi du, azkenean ez da erraza izaten ari txapelketa amaiera Rekalde eta Bikuñarentzat, orain 2 jardunaldi jada inolako aukerari gabe geratu ziren playoffetan sartzeko, sailkapenaren zuloan dira, eta ez da sekula erraza eurentzat ere, partidak elkarrekin jokatu, txapelketa testu ingurukoak, eta horregatik gaurkoa jokatu dute, datorren astean Atano 3. izango dute azkena, baina berriro ere utzetik hasteko aukera edukiko dute Dimako aurrelariak eta Donostiako atzelariak, eta nik uste hori beharko dutela, txapelketa gogorra izan da bientzat, asko sufritu dute, eta gaurkoan ere ez da gutxiagorako izan, ez da. Eta, aipatu moduan, Amiano eta Eskirozek irabazi dute, 6. puntua, horrek zer esan nahi du, Zubizarreta eta Arangurenentzat, ezinbestekoa dutela, lehenik eta behin, ez dakit igandean edo bihar jokatzen duten, kontua kontu jokatzen dutenean jokatzen dutela ezinbestekoa dute irabaztea, eta gainera datorren astean Naiaran jokatuko dute Amianok eta Eskirozek eta Senarrek eta Ugartemendiak euren partidak, ez biak elkarren aurka, eta bestalde Zubizarretak eta Arangurenek gero seguran jokatuko dute, eta baliteke jada segurako partida hori asterako inolako aukerari gabe egotea Zubizarreta eta Aranguren, baina horretarako aipatu moduan aste honetako partida ere irabazi beharra daukate. Rekaldek eta Bikuña berriz puntu bakararekin jarraituko dute, datorren astean noski Donostiako Atano 3. Peña eta Salaberriren aurka irabazten saiatuko dira, baina oso zaile, ezinezko barkatu dituzte hauek, baina ahalik eta irudirik duinena ematen saiatuko dira txapelketa amaiera honetan behintzat. Gogoratu beraz, Amianok eta Eskirozeko 22, Rekaldek eta Bikuñak 15 Amorebietan.